Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ura premiazkoa da, elikagaiak sortzeko eta proiektu asko dira ondorioz, ibaiaren bueltan sortutakoak edo bertan jartzen direnak behintzat, eta baita ere, elikagai bila joateko esparru, erreketara, arrantzara joaten denik ere, bai baitago. Horixe izango dugu gaurkoan izketa gai, egonagarria saio honetan, gaur, errekako biziari begira jarriko garelako, eta horretarako, biologian katedraduna, ibai ekologia taldeko kidea eta unibertsitateko irakaslea, Arturo, elosegi dugu gurean, ongi etorri Arturo. Eskerrik asko. Tira, gaurkoan ibaiei begira jarriko gara, saiatuko gara ikuspuntu desberdinak edo, bueno, norabide desberdinetan lantzen ibaia, lehenik eta behin nola ikusten duzuzuk ibaia bera, ongi dago, garbi egotea eta bizidunez beteta egotea gauza bera da. Bueno, garbi egotea da ezinbestekoa bizidunak eukitzeko. Baina hori baino baldintza gehiago ere badira. Behar dugu habitaton bat, behar ditugu ez bakarrik ibaia, baizik eta ibaiaren inguruan dauden eremuak eta egoera egunean egotea, eta hori ez da beti betetzen. Eta horren arabera, bioaniztasun askoko eremu direla begibistaz jakin daiteke? Bai, pixka begiratzen duenak, edozein errakatan xomorro pila bat topatuko ditu desberdinak, ez ditu ezagutuko, baina berdin du, azkenean mota pila bat daude, edo landareak, eta arraina eta zerbaidakinak ere ikusten ditu espezie asko. Ez? Mundu mailan ibaiak dira ekosistema dibertsuenetakoak. Begira jarrezkero ez ditugu ezagutuko noski, baina jakite aldera behintzat, badaude espezie batzuk gakoak direnak ibai batzuetan, pentsatzen dut ibai bakoitzean bere espezie gakoak izango direla, baina gutxi gora bera gure ibaietan zein dira alako adierazgarrienak diren espeziak? Bueno, bata da adierazgarri eta bestea da gakoa. Espezie batzuk adierazgarria dira ur kalitate altua eskatzen dutelako edo habitat kalitate altua eskatzen dutelako. Ba, izokina izan daiteke, amorraina izan daiteke. Beste batzuk gakoak dira izugarrizko eragina dukatelako ibaian. Eta horietako batzuk galduta dauzkagu, eta jaztuta, kastorea esate baterako. Orain, Euskal Herrian hegoaldean badaude, zabaltzen ari dira, garai baten denean bagenitun, eta izugarrizko eragina dauka ibai baten kastoreak izan, zein ez izan. Zertan? Presak egiten dituzte, era bat aldatzen dute ibaiaren morfologia, ibaiaren funtzionamendua. Ba, sartuko gara pixka bat, eta aipatu duzulako badirela espezie batzuk, eta horiek izokinak eta amorrainak eta aipatu dituzu, eta ez guztietan, baina bai zenbait populazio gainbera handoa zela eta egiten dira populazio kanpainak egiten dira, erreketara ekartzen dira, azitegietan azitakoak eta nahita ezkoa da alako eskuartzeak egitea edo? Kasu batzuetan ezinbestekoa da. Populazioa oso oso egoera txarrean dagoenean, edo hori egiten duzu edo joan egiten zaizu oso, oso denbora gutxian. Orduan batzuetan bai hori egin behar da, ez da ona hortan bakarrik oinarritzea. Hau da, izokina oso gaizki egon den momentutan berpopulatzea ongi, baina alik eta azkarren egin behar duguna da bere habitata hobetu eta saiatu berez mantendu da egin populaziori bakarka. Ja, zumei eta bueno, populazioak sartzeak beste errotiko arazorik ez konpontu ezean, ba, ezin beste nekarko duelako, bat besteren atzetik galtzen joatea. Baita gainera, horrek badakar beste kontu bat, eta da populazio bat edozein. Aztegi batean mantentzen dugunean populazioa domestikatu egiten dugu. Bai? Eta mantentzen dira gure aztegi hortan hobekin mantentzeko balio duten ezaugarri dauzkaten banakoak. Baina gero horiek izan daitezke askotan kanpoan okerren mantentzen direnak. Adibidez, bisoi europarra dugu, espezie gakotako bat Euskal Herrian. Oso mehatxatuta dago mundu mailan, populazio onenetako bat Europan du Euskal Herrikoa, Nafarroko herriberan batez ere, baina oneraino ere iristen da. Eta hau hainbat aztoki badaude espezionenak, eta gero ikusi dena da, askatzen diren animali horiek oso etorkizun txarra dutela, oso tontoak dira. Ze dira, aztegian hobekin moldatu direnak, baina gero dira okerren moldatzen direnak mendian. Eta ez legoke modurik aztegi horiek gero habitat erreala izango duten horien antzekotasun gehiago izateko, edo are bai baian bertan azteko, edo... Gero eta gehiago ari dira hori egiten,
hortarako diru asko behar da, zehaztegiak oso handia behar dira, eta bar. Baina alare, beti aztegirik onenare ez da natura bera. Eta orduan hor bultzatzen diren zaugarriak gero ez dira, batzutan funtzionatzen du, ez? Katamotzi beri errarekin, bueno, gutxi gura bera, hasi zaio buelta ematen egoera oso larria zen bati. Baina epe luzera ezin dugu bakarrik aztegietan oinarritu gure errekuperazio plana. Gero ez da gizema deraino den, espezie batean jartzen dugula begia, eta agian hori populaztutu nahiak beste espezie batzuei kalte egindakieken, edo ez, normalean oso bazakit, proportzio txikian gerta daitekeen hori, edo... Bueno, bai, beti espezie izar batzuri begiratzen diegu, ez? Katamotza aipatu dut, edo hartza, edo ugatza, edo... Baduka bere alderdi ona eta txarra. Ona da... Artzarentzat habitata kontserbatu nahi baldin baduzu, nahitan nahi ez eremu oso handiak ongi kontserbatu beharko dituzula, eta orduan horrek teorian beste batzuei mesedere egiten aldia, baina baita ere ikusi behar da espezieak bakoitzak bere baldintza bereziak behar dituela, eta batei mesede egiten dienak hagin beste batei kalte egiten diola. Orduan nik uste dut ezin bestean erabili behar ditugula espezie batzuk, baina ezin dugula soilik espezie batzutan zentratu hasi beharko genuke baita ere, beste kontzeptu batzuk naturaltasuna bere hortan, ez? Alik eta ibai naturalenak izan ditzagun, ez? Ze izokinak egon zeinez. Gero, begiratuko diogu, ze esan dugun bezala sarrena aipatu dugu ibaietara zenbait jasen direla arrantza asmotan, alegia, bueno, elikadura ikuspegitik, ba, hor ere badagoelako zer landua, eta izokinak eta morrainak eta aipatu ditugu, bada beste espezie bat, eta agian iaztik onara egin duena presentzia ondi xemarra hartu duena, eta horiek angulak dira, ia Eusko Jaurlaritzak iragarri zuelako angularen arrantza profesionalizatu egingo zuela, neurri gisa. Eta horrek, bueno, zenbait erreakzio edo sortu ditu, ez delako agian oso ongi ulertzen nola galtzorian dagoen espezie bat babesteko neurri izan daiteken arrantza profesionalizatzea? Nik ez dut ulertzen. Orduan ez dakit beste batzuk ulertu beharko luketen edo ez, argi dago espezia oso egoera larrian dagoela, gainbera oso azkarra darama eta pentsatzen da martxa honetan hamarkada baten bitan suntxituko dela, galduko dela, ez Euskal Herritik, ez mundu osotik, edo Atlantiko osotik, eta orduan adituek argi esan dute aspaldi, saiatu behar dela, alik eta gehien murrizten eriotza arrazoi guztiak, ez? Eta bereziki arrantza. Eta ze gertatzen da, Euskal Herrian, bueno, ego Euskal Herrian, zen toki bakarra Europan aisialdiarako errantza egiten zena. Teorian behintzat harrapatzen zuten angula ezin zuten saldu zen bakarrik etxean kontsumitzeko, eta hori debekatu zen. Baina orduan, arrantzale horietako batzuk eskatu dute profesional egitea, eta momentuz, baimena hemen zaie, ez da oraindik profesionalki ez da hasi arrantzatzen, ze hortarako ez da dekretu bat, edo lako zerbait egin behar zen, zehazteko zenbat, noiz eta nola. Eta ja urte sasoia joan zaie, eta aurten behintzat, badirudi ez dutela arrantzatuko, baina nik esango nuke, zientifikoki oso ulergaitza dela erabaki hori. Ze justifikatu dute, bueno, profesionalak ari badira arrantzatzen, zentinela bezala egingo dute, ikusiko dute populazioa gorantza di joan edo berantza, baina hori ja aztik berak egiten du. Urtero egiten dituzte bere laginketak eta orduan horren beharrik ez dago. Eta beharko balitz ere zerbait harrapatu ikusteko populazioa nola dagoen, bueno, harrapatu eta gero askatu. Harrapatzea eta gero saltzea da, ba, erabat kontrasenean dagoen zerbait. Gero, zalantza sortzen du baita ere merkaturatzea, baina ze merkatutara zabaltzea, ze gaur egun agian lehenago edo aginaga inguruan eta jende, ezagut, xeagoa jango zituen angula, baina gaur-gaurkoz oso populazio zehatz eta murriztu ari bakarrik heltzen zaizkio? Bueno, ezagut, horren murriztu den, ze hemen kontsumituko da, ezagut, zenbait jatetxetan edo hori da murrizten gutxitzen ari da. Baina gero badakigu angula kontrabando nazioarteko bat badagoela eta hor sare batzuk badira eta kontua asko korapiltzen da bai. Beraz, alakoetan ba, ikusten baldin badugu arrantza profesionalizatzea agian ez dela neurririk egokiena edo ulergaitza dela neurri hori, kasu honetan zein izan daiteke neurri egoki bat, espezie bat gainberan dagoen eta ia galtzear dagoen espezie bat ba, suspertzeko? Bueno, lehenengo gauza, esan dakoa, arrantza debekatu egin beharko litzateke. Are gehiago, hemen bezala, etzegoenean
gizartearen sektore bat hortatik bizitzenik. Eta gero badakigu hori ez dela aski. Horrez gain, hobetzen jarraitu behar dugu ibaien uraren kalitatea, presak kentzen segitu behar dugu, ze presa pila bat dauzkagu, eta horiek aingiraren, angula edo aingiraren mugimendu oztopatzen dute, habitata berreskuratu behar da, gauza asko egin behar dira. Eta alare ez dakigu salbatzeri baute dugun, baino dakiguna da, horrela jarraitu ezkeroz, galdu dela oso denbora gutxean. Beraz, eginela egiteko momentua da, orain. Eta gainerat dena ere ez dagoain beltzez, izan dira beste espezie batzuk lortu dutenak, ba, bueno, beraien egoera hobetzea lortu denak, igual mutur luzea izan daiteke zuek ikertu izan duzuen adibidetako bat, edo bai, ibaiari bere habitata berreskuratzea eta espeziaren bat pakean utzita, ba, lortu dena populazio handitzea. Bueno, muturra zerena horla uste genuen, orain konturatzen ari gara uste genuna, baina asko zere egoera larria gondagoela. Bai. Notizia hon bat ekarri nahi eta... Bai, hori ez da berezikiona. Egia da, guk artikuzan ikusi izan dugu, nobietako urtegia desagertuta berehala berkolonizatu zuela hori, eta hori oso ideia oso berri onda zen, baino momentu honetan ari dira aztertzen zein den egoera estatu mailan eta katalogatu behar dute egoera kritikoan bezala. Eta bai ikusten da gainbera dijoala eta egin diren esfortzuak agian puntualki zerbait onura pixkaren bat ekarri dute, baina balantzean nahiko txarra da. Eta zer beharko luke zeit, hobetzen jarraitzeko? Pentsatzen dugu arazo tako bat, arazo genetikoa dela. Oso espezie odolkidetasun maila handikoa da, eta hori bakarrik konpondu daiteke edo animaliak libre mugitzeko gaitasun handia baldin badukate, eta hori zaila da gaur egun erreka dauzkagun bezala presatuta, eraldatuta eta bar, eta horren alternatiba izan daiteke guk mugitzea. Leku batetik bestera, ez odolkidetasun maila hori jesteko. Baina hori esatea erresago da egitea baino. Bai, esan bai. Eta ari gara animaliez eta espeziez ari gara, baina mundu zabalagoa ere bada ibaiak dakarrena, eta ibai osasuntxu batek zer ekar lezake, horrela, oroar esan da, edo, bueno, agian guretzako ere, baina ekosistemei begira zer ekar lezake. Zer lakar. Ze onura gizartearentzat? Bai, ez da egite gizartearentzat bakarrik den, edo gure ikuspuntua izan beharko luken guri onura egiten digun zerbait bilatzea, baizik eta ba, arrazoi bat bilatzea ibaiak osasuntxu edukitzeko, justifikatzeko behintzat. Bueno, nik uste hor bi plano daudela. Esango nuke, natura kontserbatzearen aldeko argudio nerezan nagusia, ez da gure zatori ona denik edo txarra denik. Uste dut, gure obligazioa dela. Gure bete beharra, bi modutan esan dezakezu, ez daukagulako eskubiderik, ba, milioika urtetan zehar revoluzionatutako espeziak suntxierrazteko, edo ez daukagulako eskubiderik gure ondorengoi guk bizitu duguna, baina asko zeren mundu pobreago bat uzteko. Hori bat. Baino gero, egia da onurasko ekartzen aldituela. Ez dakit, izugarrizko produkzioa zegoen izokinetan garaibaten ibaietan. Hori hemen ez da ezagutu azkeneko mendeetan, baina estatu batuetan esaterako edo Kanadan zuriak bertara iritsi zirenean eta izugarrizko emankortasuna zeukaten ibaioiak. Ez? Eta hori neurri handi baten galdu eginda. Lehen presak aipatu ditugu eta nari dira presak ezabatzen hori berreskuratu nahi eta ikusten da, baietze gora egiten dula arrain populazioak ez. Gero gainera, ibai naturalek ur garbia ematen dute. Eta ura garbitzeko izugarrizko gaitasuna dukatea. Gero daude, baztaki beste ibai baten hartzen eseri eta ikusi ura ez, pasatzen eta egiten duen soinua eta ikusi arraina gora eta bera eta horrek diru asko balio du uste dut ez, edo izorrezko patxada ematen dizu, eta gaur egun dauzkagun ibaiak, ba, nahiko egora tristean daude, horrekin alderatzen baldin badituko, bueno, ibai gaiendak. Sartuko gara, beste jada elkarrezketan zehar aipatu duzulako pare bat aldiz, eta badelako gai izarretako bat ibaiei buruz ari garenean, eta da, ibaiak zatituta ditugula, presak aipatu ditugu, hain zuzen ere, hori bada zuen ikerketa taldeko, ibaien ekologia taldeko ikerketa arlo bat, behintzat lan arlo bat, eta esango dugu ez dela hemen bakarrik, Europa mailan badagola mugimendua ibaiak aske izan daitezen, nondik, no, zeri erantzuten dion horrek?
Bueno, egin diren analisiek erakusten dute Europan daudela milioi bat baino enpresa baino gehiago. Gipuzkoan ziren ia mila. Eta ibaiak daude guzti zatituta, ez da soilik izokinak ezin duela migratu ez. Ezin da ezer mugitu bere ibai zati horretatik. Eta ibaietan mugitzea ezin bestekoa. Lehenago edo berandoago badakigu edo zein ibaietan izango dela edo lehorte larri bat edo kutsadura fenomenoren bat edo zerbait eta galduko dela horko populazioaren bat. Eta hori bakarrik berreskuratu diteke baldinetan mugitu badezakete horko biztanleek ez. Eta lehorreko biztanleek ez bezala, ba, ibaiko askok, uretatik bakarrik bidaiatu dezakete. Eta horrek egiten du presa txiki batek, ibaizati oso handiak istea eta errekuperazio hori galeraztea. Eta horrez gain gainera ikusi dugu askoz ere lehen aipatu dute ibaiek daukaten autodepuratzeko gaitasuna, bueno, ba, presek hori kaltetu egiten dute, presetan dagoen ur geldo horrek metano askatzen du, berotegi efektuko gasak askatzen ditu, habitata degradatzen du, beste mila arrazoi badaude. Gero gainera sedimentuak ere aipatu izan dituzue, ez askotan, ez dela biziduna bakarrik, baizik eta hor badagoela horma bat sedimentuen mugikortasuna oztopatzen duena. Bai, hala da, presa sedimentuz betetzen da, horrek presaren funtzioa kaltetu egiten du, baina presatik behera sedimentuak falta dira. Eta askotan hori Euskal Herri Atlantikoan asko ikusten da, errekak daudela enkajatuta. Eta ondoan izan beharko lukeen legarra eta harriak eta desagertu dira, arroka ama besterik ez dago. Ze uholdeak ura badakarte, baino sedimentuak oian geratzen dira. Beste eskala batean, ibai handiagotan, ba, deltak desagertzen ari dira. Ebro oso kasu ezaguna da. Ebroko delta atzerantza doa sedimentu eskasiagatik. Baina beste toki batzutan, Jakarta esate baterako, Indonesiako hiriburua toki zaldatzeko asmotan ari dira. Ze ikusten ari dira, delta baten dago, delta subsidentzian dago, ondoratzen ari da, eta iria urpean geratuko dela. Hori beraz, deltak desagertzarena eta joera orokorra da? Orokorra. Esango nuke baietz toki askotan ze ibaiek gero eta sedimentu gutxiago eramaten dituzte itsasora, sedimentu hiek presadan geratzen direlako. Migrazioa aipatu dugu eta bueno, bizidunena ari ginen aipatzen eta izokinak jo ditugu begiz, baina horietarako badaude arraina eskala deiturikoak. Presaren aldamenean izaten diren horrelakoxe konpartimentu batzuk, be teorian badirenak presa hori gainditzen lagunduko dietenak arrainei. Zuek ere zalantzan jartzen duzu horien eraginkortasuna? Bueno, batzutan da ezinbestean egin dezakegun, jar dezakegun soluzio bakarra, ez? Presa batzuk ezinbestekoak ditugu, ba, hortatik ura ateratzen dugulako edo energia asko ekoizten dutelako edo horrela, ez? Baina ikusi dena da eraginkortasunaren aldetik nahiko kaskerrak edo oso txarrak direla, tarte hortan geratzen dira. Honenek uzten dute pasatzen arraina handi eta azkarren, hau da izokin edo amorraina handien ehuneko 80. Zetezuko, no? Asko da, ja, baina horrek esan nahi du presa bakoitzan ehuneko 20 geratzen direla. Beraz, 10 presatan ia ez da bat ere pasatzen. Eta beste arrain espezietan edo beste tamainetan izokin handiak pasatzen dira bai, baina izokin txikiak ez. Eta orduan, ikusi da eraginkortasuna oso baxua dela. Eta erabili beharko ditugu, presa batzuk ezinbestekoak ditugulako, baina saietu beharko dugu behar ez ditugun presa horiek ezabatzen. Hain zuzen ere, indar handia jaltzen duzu, eta Europa mailako proiektu, zenbait proiekturen parte zarete, behar ez diren edo bain estrategikoak ikusten ez diren presak eraisteko proiektuetan. Bai, ez da bakarrik presak eraistea. Nik esango nuke Europa mailan momentu enten dagoela mugimendu bat, eta da ibaiak alik eta gehien naturalizatzea. Batetik presak eraisten dira, bestetik ibar basoak berreskuratzen saiatzen ari gara edo ari dira, ibaiak deskanalizatzen. Joan den hilabetean izan ginen Bienan eta Danubion zen lan egiten ari diren ikaragarria da. Eta Danubio ibai handi bada, navegazioako kritikoa dena, eta alare ari da puska handiak deskanalizatzen. Holandan ari dira Rinen bereziki uholde lautadak berreskuratzen. Ze, gero eta uholde arrisko handikoa daukate, gero eta galera ekonomiko eta handikoa da, izaten ari dira, eta ikusi dute, bueno, ba, errekain lezoien artean hain mugatuta dagoela, bueno, ibaia kasuntan, ez, ba, azkenean, ezin dula bide hortatik jarraitu egin behar duguna da, atzera, ez, urrundu ibaitik aldegun aldugun denean, babestu, ez ibaia
bere ibilgutik ez dadin datera, baizik eta kontrakoa, babesten dira auzoak, eta ibaia utzi zabaltzen. Eta bakarrik, saia gaitezen, ur hori ez dadin zenbait auzotara iritsi. Gero eta garrantzi gehiago, lehen aipatzen genuen behintzat, komunikatiboki gero eta garrantzi gehiago hartzen ari direla uolde lauta da horiek. Bai. Ari dira, herri bazterretan eta zenbait proiektu agertzen nola ikusten duzu horien bilakaera? Bueno, hori ezinbestekoa da, baina lekuaren arabera oso zaila da. Baizatea baterako Euskal Herri Mediterranearen zenbait tokitan egin daiteke. Ze ibai ondoan ba, nekazal soroak eta holakoak daude. Gipuzkoa Bizkaian oso zaila da. Ze ia dena daukagu urbanizatu da. Eta orduan etxeak entzea ibaiari tokia emateko, baina hori ere egin izan da. Urumean hori egin dute. Txominenean etxe bat bazegoen oraindik jendea bizitzen da. Eta erabaki dute ezin zuela horregon ze... Gaur egun, ibaiak daukan dinamikarekin, uholde arrisko handiak iazela, eta toki gehiago eman diote ibaiari. Ez? Edo, orain, okarezpaneiz, takit Donostiak, edo Donostiako kuartelak, erosi egin ditu, eta kentzeko asmoa dago, hor daukago, berriz zer aukera, ibaiari zati bat emateko itzultzeko. Ez, lehen asko zere gehiago zeukan, baina gutxinez zati hori itzultzen badiogu, ba, hasi gaitezke izaten ibai biziago bat, eta gizarte ziurrago bat, kalte gutxiago izango dituena. Ezagit hor, uolde lauta da edo hotelen bat ezuten jarriko, baina... Ezagit, oin daukate aukera hortaz hitz egiteko. Bai, eta ez etxe bizitzak aipatu ditugu, eta industria ere badago egun uolde lauta da beharko luketen horietan erekita, baina horiek ere oso ere muoikoak izaten dira baratzeak jartzeko, eta horri ere behiratuko dugu, ze Ebroren delta aipatu dugu, pixka bat hori desagertzen ariote den, eta gero eta ohikoa da, da gaiak nazten ari naiz, baina uda parteetan eta lehorteak izan ditugu hemen ere, ba, bueno, ba, pixua handia izan dutenak. Beraz, hor badira nazten diren bi eren mu, eta da, batetik, gure nekazaritzetan, ureztak eta behar handiago izango dela diotelako, eta bestetik agian, hainbeste urrere ez dugulako izango hori izan daiteke, arrisku iturri izan daiteke hori? Zalantzari gabe, eta hor gainera dago beste kontu bat. Da, ura gero eta gutxiago izango dugu. Dugun hori gero eta jasa hundiagotan etorriko da, eta hori kudeatzea zailago da. Eta gero, dauzkagu gero eta erabilera gehiago beraien artean leian. Esate baterako. Presa batean, zentral hidroelektrikoa martxan jartzen dugun momentuan, ura galtzen ari garen nekazaritzarako. Edo nekazaritzan erabiltzen dugun ura, ezin dugu hirietarako erabili. Momentu enten, Katalunian daukatean lehortearekin, arazo handia dauzkate, eta hor nari dira, bueno, ur hori zertarako, ez? Industriarako, erabilera urbanorako, edo nekazaritzarako. Legeak prioridade batzuk, lehentasun batzuk markatzen ditu, baina gero horrek jendea ez du noski jende guztia setzen, hor kontu asko daude. Eta aipatu duzu, gero eta ureztatze behar handiagoak izan daitezkela, hori gertatzen ari da. Batetik behar artifizial batzuko dira. Ikustea, ez dakit, Nafarroko herriberan hartasoroak, niri egiten zait nahiko kontrasankorra. Edo ikustea arroz soroak berriz ere Nafarroko herriberan, ez? Oso leku idorra den batean. Eta bestetik, Euskal Herri Atlantikoan, orain arte ez da erregatzen, baina goratu dula bi urte, uda nahiko lehor joan zen, bueno, nahiko lehor, urte osoko prezipitazioa izan zen normala, edo mediatik pixka gora egon zen, baina alare, nola temperatura igotzen ari den, ja lehortea da, ez? Eta Gipuzkoa baten, Bizkaia baten, Lapurdin ere antzera, temperatura horrek ja lehortea de facto sortzen du. Abeltzainek arazo handiak izan zituzten, Sagardo gileak nahiko kezkatuta ibili ziren eta planteatzen ari dira ez ote duten hasi beharko erregatzen Gipuzkoan. Eta orduan, bueno, horrek ze ondorio izango du gure ibaietan, claro. Eta, bueno, ibaietan izango duen ondorioaz gain, uraren ze kudeaketa egin beharko litzake edo nola ikusten duzu badatorren zerbait izan daitekeelako, ikusten duelako puntu batzutan, nahiz eta puntualki izan eta udako duela bi urteko udaz ari gara zehazki, baina gertatu den kontu bat izan da. Ba, zein izan daiteken hartu daiteken norabide bat? Nik uste dut, uraren bakarrik ez, orokorrean gizartearen martxari begira, edo zein kudeaketa motari begira, hasi behar dugula muga jartzen, esaten, bueno, zenbat gehiago
erabili dezakegu, ez? Zenbat ur daukagu, zenbat lur daukagu, zenbat jende bizi beharko genuke planeta honetan. Badakit ez dela politikoki bat ere izen una ez duela, baina azkenean galdera hoiek dira planteatu behar ditugunak, eta nola nahi dugu bizi etorkizunean, baina nola nahi dugu bizi modu errealista baten. Jakinda planeta finitua dela, mugatua dela, ur kantitatea daukaguna daukagula, eta segurazki denborarekin gero eta gutxiago, eta orduan oso horretxa da asmatzea behar berriak, ez? Nik esan dezaket nahi ditut, nire sagastiak erregatu ja, baina eske ur hori badago, ez? Edo zeinekin ari zara lehiatzen horregatik. Orduan hasi beharko dugu pentsatzen, bueno, benetan nola arraio antolatu gure gizartea etorkizunerako. Nik lehentasunak jargon ituzke, eta golf zelaiak ureztatzeari utzi edo golf zelaiak zuzenean paretik entzea ere izan daiteke neurri egoki bat. Izan daiteke. Edo golf estilo aldatzea. Zergatik ez belardi lehorragoetan aritu golfean ez dakit, ez? Ez dakit ez nahi sekula aritu ez da izan lakarren belaze ze bat edo lehorrat izan. Baina laren, gustatzen zait nolari garen gureari begira pixka bat, ze askotan urari dagozkion eta gai zabala diren horietan administrazioan jartzen dugu begia, eta hor laude, ba bueno, ura agentzia badugu EAEN, eta bueno, badaude arlurak dituzten erakunde eta administrazio batzuk, baina bueno, herritarrok ere egin ditzazkegu kontuak, eta ez dakit zure iritziz edo, ea gustiko bazinen, administrazioaz gain herritarrek ze ardura izan ditzaketen ibaien kontserbazio naturalari dagokionez. A ber, nik uste dut administrazioak lan asko egin behar duela. Esango nuke hemen lan on xamarrari dela egiten, ez? Gero kritika eta askotan beraiekin nahiko kritikoa izan daiteke. Baina esango nuke, bueno, azkeneko urtetan dexente serio ari dira hartzen bere lana, eta esaten duen beharrezkoa dela, ze hau ez da norberak nahi duen egiteko kontua, ez goitik arau batzuk eta markatu behar dira. Norberak zer egin dezaken, bueno, gauza batzuk egiten ari ingara, jada. Gipuzkoan duraren kontsumoa murrizten ari da. Urtetik urtera gero eta gutxiago kontsumitzen dugu. Urredangarria edo? Urredangarria, bai. Batez ere urredangarria. Beste kontsumo gutxi dago Gipuzkoan, ez? Eta hor batetik administrazioak bere lana egin du, lehen ur asko galtzen zen odietan eta galera asko zedelako, fuga asko zedelako, hori konpondu eta baino gainera, pertsona bakoitzak gutxiago gastatzen du eta hori, bueno, bada zerbait, ez? Gero, bakoitzaz zelanetan ari den, ba, ez dakit industrian ari denak, ba, erabiltzen diren ingurumen arau hoiek, ez, iso famatu hoiek, lata badira, hoiek betetzea, baina bere garrantzia dukate. Ze urtero izaten dira ba, deskuidoan isurketak eta horrelakoak arau hoiek ongi ez betetzeagatik. Ez? Eta, bueno, isurketa horietako batek kilometro askotan arrainak hil izan ditu dula ez horren beste pa, handebai baian esate baterako. Nekazariek, ba, baitare badaude neurri gutxi gura bera orokor batzuk aplikatu daitezkenak, ba, saiatu alik eta pestizida gutxin erabiltzen, ongarriak, hemen Euskal Herri Atlantikoan, ba, purinekin, lixierrekin daukagu arazoa handi bat, ez? Bai, farmako kutsadura ere geratzen diago dela. Kutsadura, bai, saia gaitezen behar ditugun botikak ere biltzen, eta ez gehiago, adibidez, ez? Gaur egun antibiotikoak leku guztietan topatzen ditugu, gur guztietan, baina antibiotikoak, antidepresiboak, mota guztietako farmakoak. Eta hori arazo bada, ez? Orain bai ur medizinalak dauzkagula. Baina azkenean daukagu ibaiko bizidun guztia dauzkagu dopatuta. Gauza gehiago, ez dakit gauza batzuk oso simpleak dira, baina baserritarren nik esango nik gorozpila, ez zazu errekartzen jarri. Jarri altezun urrutina, batzutan bon ez dago beste modurik, ez? Baina askotan, errekartzen edo 50 metrotara jartzea, gero horrek errekari egiten den eragina diferentzi handia dago. Asko daukagu hobetzeko sektore forestalean, ze lur galerak dauden, ze pista egiten diren, nola mantentzen diren, horrek denak azkenean erosio dakar eta erosioa da loia erreketan. Daukagu asko egiteko elkarri zestaltzea. Ez? Nik uste dut arrantzalea denak, egin beharko lukela arrantzale furtiboaren kontra egin, eta ez estali. Ez? Batzutan gertatzen da, beste batzutan ez. Berdin, ikusten duen baldin bazu, bakarren bat leiotik ibaira zaborra botatzen,
kontuak eskatu. Edo, ez dakit oso ondo egin behar denez, gauza horiek komplikatuak izaten dira, baino iruditzen zait, baitare, gizartea aldatzen doan denean, gure exigentziak aldatuz doazela. Ez, herri batera baldin bazoz eta zaborrik ez baldin badago lurrean, zaila da zaborra botatzea. Dena zikina ikusten baldin bazu, esku zer erresago botatzen zu. Orduan zenbat eta egoera hobean euki inkurunea eta hori neurri baten administrazioaren lana da, baina gero horrek ere gizartea egiten du, bueno, sensibleago, sentikorrago eta exigenteago bere buruarekin. Garai baten, ez dakit, ni umean izela egiten ziren gauzak gaur egun pentsa ezinak dira. Eta uste dut alde hortatik, bueno, bide onetikoa zela. Iruditzen zait, falta zaigula hori, benetan pentsatzea, bueno, etorkizunerako mugak jarri bertizkigu gure buruari. Ez? Zenbat ur konsumitu dezakedan, zenbat energia gastatu dezakedan, zenbat lur erabili dezakedan, ez nik erabiltzen dudan, baizik eta nire beharrak asatzeko zenbat erabiltzen duten beste batzuk. Ez? Eta hortik bakarrik etorritekela etorkizun jasangarri bat. Ba, baina laden, ze bide horri luzea jarri diguzu behintzat, aspektu asko landu daitezkenak, eta bueno, estimatzeko adalako irakurketa zabala egin izana. Eskerrik asko, Arturo, gurean izategatik. Ez horretik. Eta zuei entzulo ere, ba, eskerrik asko gurera hurbiltzeagatik eta badakizue, saio honekin batera, gainerentzeko saio guztiak ikusgai dituzuela argia.eus eta bizi baratzea atarietan, beraz, gaurkoa hementxe utziko dugu, eta aurrera hasiago besteren bat. Ongi izan.